Arratzaldeon ikusentzule guztioi, Bizkaia pelotalekutik Gabonetako pala txapelketari dagozkion bi partidu eskainiko dizkizuegu, lehenengo eta behin 3. eta 4. tokiak erabakitzeko norgehiagoka, eta gero finala. Lehenengo partidu honetan arituko direnak, Mendizabal eta Dariel Gorriz, Endika eta Aramendia Urdinez. Pelotariak berotzen ari dira. Mendizabal da hor irudietan duzuena. Jule Mendizabal, Iruñakoa, 23 urte ditu, 1,82 zentimetro, 83 kilo. Bere atzelaria, Dariel Cruz González, Habanakoa, Kubakoa, 22 urte, 1,86 zentimetro, 86 kilo. Eta Urdinez, euren aurkariak, Endika Garzia, Larrabetzukoa, 20 urte baino ez, 1,77 zentimetro, 70 kilo. Eta bere bizkar zaina, Aramendia, Iker Aramendia, Iruñakoa, honek ere 20 urte ditu, 1,88 zentimetro, 81 kilo. Hau isek izango dira, lehenengo partiduan arituko direnak. 3. eta 4. postuak erabakitzeko. Txapelketa hau azaroaren erdialdera hasi zen, eta gutxi gora bera gain-gainetik kontatuko dizuegu nola joan den. Lehenengo bi jardunaldietan kanporaketak izan ziren, eta hortik Endika Garzia eta Julen Urkijo hurrengo partiduan ikusiko dugun pelotaria sailkatu ziren. Guztira 8 pelotarik jokatu dute txapelketa hau, aurrelariak eta atzelariak aldatuz partidu guztian. Pelotariak jendearen aurreko aurkezpena egiteko prest daude, epaileak ere eurekin, jendearen txaloak, eta berehala hasiko zaigu norgehiagoka. Berehala jakingo dugu zeinek egingo duen lehenengo sakea. Joko bakoitza 10 tantora izango da, eta garaipena lortu nahi duenak 3 joko irabazi beharko ditu. Sakea Gorri. Mendizabal eta Darieli egokitu zaie aurreneko sakea. Sakea aipatzen ari garenez, esan behar da, joko bakoitzean pasa bat egin ahal izango duela bikote bakoitzak. Bigarrenean falta izango da. Baina behintzat pasa bat. Aramendiak ere jakin nahi du nolakoa den. Eta partidu astera doa. Hasi aurretik pelotarien arteko besarka da. Hau normalean bukaeran izaten da ohikoa, baina hemen hasieran ere bai. Darielek atera du. Aramendiak jaso, Zabalerantz, ondo Mendizabal, Endika, eta Endika kuts egin du.
Bat eta utz. Gorriak aurretik. Hortzi duzue, Endika Garzia, Larrabetzuarra. Darielen bigarren sakea. Hau luzeegia, kontu ondiz ibili beharko du hemendik aurrera. Orain behar dan lekuan sartzen duen, bai. Arazorik gabe, Aramendiaren eskerkada dotorea. Arriba Aramendia. Dariel, eta Dariel igora joan zaio. RBSko postura dauka kubatarrak. Baina hor eskubiarekin ikusi duzuen. Pelota hori nola joan zaion gora. Aramendiaren sakea. Ontzat eman du epaileak. Hortxe, RBS ikusi duzu eta Ariel lehen aldiz. Bigarrenez ere bai, hau zailagoa zen eta ez du eramaterik izan. 2-1, urdinak aurretik. Endikak Aidez, baita Mendizabalek ere. Aramendiaren eskerkada dotorea. RBS bikain eraman du Darielek. Berriro kubatarra. Mendizabal oso ondo. Endika. Eta Darielek ezin. Tanto gutxi jokatu dituzten arren, berehala hartuko zineten Darielen posturak eta beste hirurenak ez direla antzekoak. Kubatarrak beisbolisten postura bai dauka pelotan jartzerakoan. Laugarren tantoa urdinentzat. Mendizabalek utzi egindako pelotakada horren ondoren. Darielek, sake hori ere ezin eraman. Dariel kubatarra dela esan dizugu behin eta berriz, baina Baionan bizi da, iparraldean. Denbora gutxi darama ala ere iparraldean bizitzen. 3 hilabete baino ez, baina bertan gelditzeko asmoa dauka. Eta heziketa fisikoa ikasten ari da. Dariel, RBS ondo eraman du oraingo honetan. Errebote ingurutik. Atzera Mendizabalek. Aramendia. Mendizabal. Endika. Mendizabal berriro. Endikak bi hormetara. Mendizabal eta Endikaren arteko norgehiagoka pelotori kanpora. Larrabetzuarra kanpora bota du. Beraz, bigarren tantoa gorrientzat. 2-5. Darielen sakea, Endikaren erantzuna. Berriro Dariel. Aramendiak atzera, Darielek pelota oso zaila eraman du. Postura oso arraroan eta Aramendiak bi hormetara botatako pelota hori kanpora, kontrakantxara, 3. gorrientzat. Hor ikusi duzue, non egin duen jagia pelota horrek. Darielek atera, Endikak jaso,
Dariel berriro, eman dio, orain honetan. Mendizabal oso ondo. Txapa gainean, maixutasunez utzi du pelota hori. Utzi baino gehiago ipini. 4-5. Lortu duten abantaila guztia galtzeko arriskua daukate urdinek. Eta galdu dute. 2 hormetara zoragarri egin baitu errematea Julen Mendizabalek. 5. Darielen sakea. Endikaren erantzuna. Berriro Dariel. Errebotea eramaten saiatu da. Ez du lortu. 6-5. Urdinak aurretik. Aramendiaren sakea. Eta ase erantzuna eman dion Darielek. Nahi gabe atera zaio, baina errebeseko postura horretan sekulako indarra eman dio pelota horri. Eta, gero, ikusi duzu hor txokoan, bueno, eskerreko horma ere pizka bat ikutu du, eta denak ustekabean harrapatu ditu. Zeina. Aramendia, oso ondo. Eta Mendizabalek ezin. 7-6. Gorriak aurretik. Urdinak aurretik. Aramendiak atera. Darielek jaso. Endika. Dariel berriro. Oso ondo. 2 hormetara ezin hobeto neurtu du pelotakada hori Endikak. Eta 8. tantoa urdinentzat. Aramendiaren sakea. Darielek jaso. Berriro Dariel. Eta Endikak ezin eraman. Sekulako sartada ematen dio pelotari. Beisboleko postura horrekin. Dariel Cruz Gonzálezek. 7-8. Sakea ona izan da. Oso behartuta sartu behar izan du Aramendiak. Eta eramaterik ez. 8. Lehenengo joko hau ezin parekatuagoa. Darielen sakea, Endikaren erantzuna. Dariel berriro. Eta orain honetan eskumarekin kontrakantxara Darielek. 9-8, urdinak aurretik, tanto bakarra egitea nahikoa dute aurreneko jokoa eskuratzeko. Oso ondo. Mendizabal eta 9. Mendizabalen perrotakada horri ezin izan dio Aramendiak erantzun. Beraz, lehenengo joko hau tanto bakarrera jokatuko dute. Balio handiko tantoa.
Aramendiak ezin izan du pelota hori eraman, lehenengo jokoa gorrientzat. 10-9. Ikus dezagun, errebote ingurutik oso behartuta sartu behar izan du Iker Aramendiak, 20 urteko Iruñako mutilak, eta ez du jasotzerik izan. Beraz, 10-9, Mendizabal eta Dariel González aurretik. Atzen alditxo hartzen ari dira pilotariak. Berehala bigarren jokoari ekiteko. Bitartean hor, lehenengo set edo joko honetan izandako tanto batzuk berri ikusten ari zarete. Oraingoz norgehiagoka ezin parekatuagoa. Tanto bakar batek erabaki du aurreneko jokoa. Eta bigarrenean sakea urdinek izango dute. Lehenengoan ikusi duzue gorri egokitu zaiela. Eta orain urdinek aterako dute bigarren honetan. Aukeratu dute ustez eurentzako egokia den pelota. Eta bigarrenari berehala ekingo diote. Ariel probatzen ari da. Kuba eta Arronen inguruan hainbat bitxikeria kontatu daitezke, baina bat, esate baterako, Palas 20 metroko frontoian hasi zela jokatzen. Paleta batekin eta teniseko pilotarekin. Horrek eta gaur darabilen tresnak edo erramintak zerikusi gutxi daukate. Frontoiaren luzerak ere bai. Endikak utzegin du bigarren jokoko lehenengo tantoa. Beraz, horri egartu dute aurrea bigarren joko honetan ere. Darielek aterako du. Aramendiaren erantzun ona. Dariel, errebesez, oso ondo. Aramendi ere bai. Mendizabal, atzera Endikak. Darielek jaso. Endika ondo. Dariel berriro. Endika. Larrabetzukoaren eta Abanakoaren arteko norgehiagoka eta oraingo honetan ere Abanako nagusitu da. Barkamena eskatu dio. Palaren ertzarekin edo jo du, baina ezin hobeto atera zaio. Hortzi duzue. Begira, hor. Txapa gain gainean eta ia boterik ere ez du egin pelota horrek. Bi eta utz gorriak aurretik. Endika, atzera. Dariel, oraingo honetan errebotea ez du eramaterik izan. Bat eta bi. Aramendiaren sakea.
Endika. Mendizabal. Endika. Eta Dariel. Endika berriro. Mendizabal. Aukerako pelota dauka Larrabetzukoak, baina motzegi gelditu zaio, ustekabean harrapatu du, eta utz egin du. 3-1. Gorriak aurretik. Hor ikusi izan duzu, Pelota horrek berak uste baino jagi laburragoa egin duela, eta horren ondorioz ez du eramaterik izan. Darielek atera, luzeegi, bueno, Araudiak hau ere parkatuko dio, baina besterik ez du izango, bigarren joko honetan. Bat bai, bigarrena luzeegi atera eskero, tantoa besteentzat. Endika Aide sartu da, baita Mendizabal ere, aurrelerin arteko norgehiagoka, orain Aramendia sartu da. Atzera Endikak, Mendizabal oso ondo, Aramendia behartuta, baina bikain. Aramendia atzetik etorri eta oso ondo. Eta Mendizabalek bihormetara bota nahi izan du. Eta txapapera joan zaio. 2-3. Hortzi duzu, Bikote urdina atsedenaldia hartzen dago. Ez dakit palarekin edo arazo txikiren bat sote daukan Endikak. Bai, beste pala bat hartu du. Aurrekoa apurtu egin zaiola ematen du. Hortxe dabil Larrabetzukoa. Pegapaloa eman beharko dio orain. Eusteko. Eta pala horrek eskuetan ere bere eragina dauka. Eskuetan ur batuak, odolbilduak ere egiten dizkie pelotariei. Ohitu beharra dago. Mutilak eskopelotan ibili zen, 15 urtera arte edo, baina palaz hastea erabaki zuen, eta oso gustora dabil, Endika Gartzia, kirol honetan. Iker Aramendiaren sakea. Darielek erantzun. Zaila da jakitea honek jotzen duen bakoitzean pelotan nora joango den. Aramendia, gora. 4-2. Gorriak nagusi oraingoz. Lehenengo joko ere eurentzat izan da. Darielek atera du. Endika Aide sartu da. Mendizabal ere bai. Eta Aramendiak utz. Ez da ondo jarri eta
Pelota hori gaizki du. 5. tantoa Gorrientzat. Aramendiak gehiegi ireki du bere pelotakada hori, eskerreko horma jo du lehenengo, etzen hori bere asmoa, baina horrela atera zaio eta 6. tantoa Gorrientzat. Berriro ere gauza bera gertatu zaio Nafarrari. 7-2, bigarren jokoa ere ondo bideratuta daukate Gorriek. Darielek atera. Eta oraingo honetan oso gora joan zaio pelotakada Darieli. Batzutan txapa gainera ateratzen zaio, oraingo honetan ostera oso gora. 3. Gorrientzat. Sake luzeegia Aramendiak. Beste bat izango du. Hau beto neurtu du. Darielek jaso, Aramendia, Mendizabal, Endika, eta Endikak txapapera. 8 eta 3. Gogoratu lehenengoa, Gorriek irabazi dutela, doi-doi. 10 eta 9, bigarren honetan, abantaila ederra daukate. Endika Gaides eraman. Aramendia oso ondo Zabalera. Ez dakit nahita izan den. Nahita izan bada ere sorte pikin bat izan duela esango nuke. Edozein kasutan. Txalotzeko moduko tantoa izan da. 4 eta 8. Biormetara atera du, baina erne ibili da Mendizabal, berriro ere Mendizabalentzat lana, Endikak eutxi, baina kontrakantxara joan zaio, 9 eta 4. Bigarren jokoa eskuetan dute Gorriek. Darielek atera. Aramendiak jaso. Biormetara zoragarri egindako errematea. Julen Mendizabalena. 10 eta 4. Bigarren hau. Lehenengo baino askoz errazago irabazi dute. Eta hurrengo jokoa euren ganatzeko gai badira. 3. postua ere eurentzat izango da. Hamar eta 9, 10 eta 4. Hortxe duzue, Gabonetako pala txapelketa honetako 3. eta 4. tokiak erabakitzeko norgehiagoka honetako markagailua. Esan behar da, txapelketa honetan parte hartzen ari diren pelotariek ez dutela honenbesteko bat kobratzen partiduko. Urrutiti datozenek badute, joan etorrietarako diru laguntza bat, 50 euro ingurukoa Nafarrentzat, eta Brefelek Frantziako Tolosatik etorri behar du eta 100 euroko diru laguntza dauka horretarako. Baina gainerakoek ez daukate partiduko honenbesteko bat.
Gero, sariak, bai, sariak polita dira. Esate baterako, bikote irabazlearentzat 2.500 euro txapelak eta gero urdaiazpikoa. Bigarren gelditzen direnentzat 2.000 euro eta hotzara eder bat. Eta 3. eta 4. postuetan sailkatutakoentzat 1.500 euro bakoitzarentzat. Aldapa gora daukate norgehiagoka hau urdinek. Eurek izango dute 3. jokoan aurreneko sakea. Aukeratu du pilota bikote urdinak. Eta Iker Aramendia ateratzeko prest. 20 urteko iruñarra. Informatika ikasketak egiten ari da. 22 urtez beherakoen munduko txapelketan txapeldun izan zen, palamotzean eta paletaz, 2024an. Grauni txapelketa ere irabazi zuen 2023an. Endika. Eta orain honetan utsegin duena Jule Mendizabal izan da. Hau ere Grauni txapelketan garaile izan zen 2022an eta 2023an. San Fermin Txikito izeneko txapelketa ere irabazia da. Eta Oskar Insausti txapelketa ere bai 2025an. Darielek ez du sake hori eramaterik izan, 2 eta utz aurreratu dira 3. set edo joko honetan urdinak. Eta pala apurtu egin zaiola ematen du Darieli. Arazoren bat badauka behintzat. Atzealdera joan da. Baina ez du ematen pala aldatuko duenik, beraz apurtu zitzaion egingo. Pegapalo gehiago jarri du. Palak eskuetatik ies egin ez diezaion. Txura baten gustura gelditu da eta Iker Aramendiak aterako du. Eta utz. 3. jokoan, baina aurreneko biak gorrientzat izan dira. Aramendia. Dariel. Goiko txapara. 3 eta utz. Aramendiak atera. Dariel erantzuna sekulako pelotakada jo du. Errebesez bere-berea duen postura horretan. Eta Endikak ezin izan dio utzi. 1 eta 3. Garai batean orain urte asko antzerako postura zuen Musi Mexikarrak. Ark oraindik beheragotik jotzen zuen. Eta atera ere, behin baino gehiagotan, era horretan, postura horretan ateratzen zuen. Utz, Mendizabalek, itxura baten pelota erraza zen, baina kontrakantxara joan zaio. 4 eta 1. Aramendiak atera du. Darielek erantzun. Endika ere erne ibili da eta gero Mendizabalek kale.
5-1. Ez du ematen, 3 jokoak bata besteren atzetik irabaziko dituzten Igorriek. Darielek oso ondo jaso du sake hori. Mendizabalek atzelariari utzi. Eraman honek. Zabaletik eskerrarekin ondo. Aramendia. Dariel. Aramendia. Barruan ote da. Bai. Osta, baina barruan. Eta gora. Mendizabalek. 3. joko honetan urdinak askoz seguruago, hobeto ari dira. Eta horri esker, 6-1 jarri dute markagailuan. Sake luzeegia Aramendiak, 3. jokoa denez, eta aurreko jokoan egin du pasa bat. Baina joko bakoitzean bat egiteko eskubidea dute araudia kontutan hartuta. Mendizabal. Aramendiaren erantzuna paregabea. Berriro Aramendia. Dariel, oso ondo. Eta Mendizabalek ezin. 7-1. Mendizabal luz gehiegi egiten ari da. 3. joko honetan. Eta hori baliatu dute orain arte urdinek. Ikerrek atera. Luzez Amarzijón, baina aide sartzea erabaki du Mendizabalek. Berriro ere bai. Aramendia bi hormetara. Jaso Mendizabalek endika. Eta orain nola moldatzen den, oso behartuta sartu den arren eraman egin du kubatarrak. Aramendia, oso ondo. Eta Mendizabalek utz. 8-1. Zer nolako aldaketa izan duen neurketa honek 3. jokoan. Lehenengo oso parekatua izan da. 2. errazamar nagusitu dira gorriak. 10-4 eta 3. honetan 8-1 urdinak aurretik. Mendizabalek eraman. Aramendia. Mendizabalek atzera. Endika. Dariel. Endika. Oso ondo. Darielek bikain. Aramendiak ere bai. Mendizabal. Pelota zaila Aramendiarentzat. Ondo jaso du. Darielek atzera. Eta pelota hori eraman egin du. Aramendiak eta gero Endikak utzi egin du. Merezi zuten ba. Tantoa urdinek. Hor. Pelota hori. Eraman egin ahal izan duelako Iker Aramendiak. Eta benetan zaila zen. 2-8. Endikak aide zeraman. Darielek atzera. Aramendia. Dariel. Zabaldu. Eta eskerti batentzat. Eskumarekin jokatzen duen batentzat ere zaila. Eskerti batentzat ia ezinezkoa pelota hori eramatea. Abiadura handia baitzekarren pelotak eta oso bizi atera bai da Zabalerantz. 3-8. Eta Aramendiak oraingo hau gora eusteko bazen, ematekoa baino gehiago. 4-8. Markagailua txukuntzen ari dira
gorriak. Ikusi egin behar, buelta emateko gai diren, handia izango litzateke. 1-8 galtzen joan eta joko hau irabaztea. Baina, handiagoak ere ikusi ditugu kirol honetan. Endika, orain Mendizabal, oso ondo, Aramendia, bikain, Mendizabal, Endika, Dariel, Aramendia en pelotaka da ederra, eta kanpora Darielek. 9. urdinentzat. Aramendiak atera du. Mendizabalek erantzun. Aramendiaren sartako bikaina. Berriro Aramendia. Eta jokaldi horrekin bukatu du 3. jokoa. 10-4. 2-1. Biormetara oso ondo bota du, abiadura handian. Eta Mendizabalek ez du erreakzionatzeko astirik ere izan. Horra hor markagailua, 10-9 eta 10-4 aurreneko 2 jokoetan Mendizabal eta Dariel nagusi. 4 eta 10 urdinak aurretik 3. Eta ikusiko dugun, neurketa hau 4 jokotan edota 5ean erabakitzen den. Miribillako Bizkaia pelotalekuan gaude. Gabonetako pala txapelketari dagokion partidua duzu hau. 3. eta 4. tokiak inentzat izango diren erabakitzeko norgehiagoka. Eta gero finala ikusiko duzue. Eta hor, besteak beste, Nekol eta Brefel arituko dira. Bigote baten. Eta bestean, Urkijo eta Tranua. Laugarren joko honetan, sakea gorriei dagokie eta hortxe ari dira biak. Gustuko pelota aukeratzen. Darielek aterako du. Eta 4. jokoari hasiera emango dio. Bote oso txarra egin dio. Hala ere ondo erreakzionatu du. Eta gutxienez, luzeegi atera du. Eta beste sake bat egiteko modua izan. Bigarrenen ere gauza bera gertatu zaio. Bote txarra egin diola, aurrerantz atera zaio pelota hori. Hala ere, sake ona izan da. Eta orain, Mendizabal iritsi da. Endikak botatako pelota horretara. Eramaterik ez du izan, ordea. 1-0. Urdinak aurretik. Osta eraman du pelota hori Endikak. Dejada egitea etzen bere asmoa. Gainera, Palas dejada egitea hasta batera erreza. Darielek bebetik jaso eta 2 hormetara botatako pelota hori. Txapapera joan zaio. Larrabetzuko Endika Gartziari.
Endikak 20 urte ditu, eta bere lorpenik handienetako bat, 2025an Espainiako txapeldun, lehenengo mailan, eta Argentinan egindako munduko txapelketan, iaz, 2025an, trinketean, Markel Sierrarekin bikotea osatuz, brontzesko domina eskuratu zuen, 3. postua. Eta gaur ere 3. postu eskuratzea izango du helburu Larrabetzukoak. Txapa gainera atera zaio pelota hori Darieli, eta horrelakoetan erreakzionatzea oso zaila da. Begira. Txapa gainean doi eta Endika ustekabean harrapatu du. Mendizabal. Aramendiaren pelotaka ederra. Endika behartuta. Arielen pelotaka da hori ez da oso indartzua izan. Mendizabal. Bi hormetara, zoragarri. Mendizabale. Hobeto egiterik ez dago. 3-1. Hortxe duzue. Txaparen gainean eta kontrakantxako arrastoaren ondoan. Mendizabal. Endika. Eta Dariel. Mendizabalek sartzea erabaki du. Ez da pelota horretara iritsi eta gero Darielek ezin eraman. 2-3. Aramendiak atera. Endikaren pelotaka da bikaina. Darielek errebotea eraman. Aramendiak utz. Itxura baten. Amama zuen pelota hori. Inmatera joan da. Eta bera joan zaio. 4-2. Kubatarrak aterako du. Otillonen inguruan bestek bitxikeria bat, orain Palas ari da, baina 2022ko munduko txapelketa eta 2023an 22 urte zazpikoena zestaz jokatu zituen, baina Pala errezagoa iruditu eta Pala aukeratu du. Ez dira asko izango, zestatik Palara pasatu direnak. Alderantziz ere ez. Dariel. Aramendia, eraman. Mendizabal. Aramendia berriro. Oraingo honetan gehiago gozatu du. Eskumarekin Darielek. Aramendiari motzamak gelditu zaio, ondo erreakzionatu du. Ariel. Mendizabal, txapagainekoa nahi gabe. Baina ezin hobeto. 5 eta 3. Berak hori ez zuen nahi. Baina ezin hobeto atera zaio. Gorriek irabaziko balute joko hau. Eurentzat izango litzateke 3. postua. 2 hormetarantz. Mendizabalek. Berriroren Nafarra. Atzerantz. Pelota zaila beste atzelari Nafarrarentzat. Orain oso ondo engainatu du Mendizabalek Endika Gartzia. 6. tantoa Gorrientzat. Hor 2 hormetara joko zuela iruditu zaio
Larrabetzuko mutilari, baina erabat engainatu du esker hormarantz. Bota du pilota hori, eta ezin eraman Endika Garziak. Eta orain honetan, Endika bera izan da, Aidez sartu eta pelota hori utz egin duena. 7 eta 3, itxura baten, norgehiago hau, joko honetan amaituko da. Aramendiak eraman, Mendizabalek indartzu, Endikak ere ondo jaso du. Aramendia, Dariel, Endika, Mendizabal, Zabalerantz, oso ondo Endika, Darielen errebesez jotako pelota ederra, Mendizabal ondo, Aramendia, Larri Samar, baina eraman egin du, Zabalerantz, Darielek, berriro Kubatarra orain honetan eskumaz, postura oso arraroan, baina azken baten eraginkorra da eta hori da balio duena. 8. tantoa gorrientzat. Laugarren jokoa eta partidua bideratuta daukate gorriek. Dariel Cruz González. Endikak erantzun eta hor bihormetara bota nahi izan du Mendizabalek, Jule Mendizabalek, baina ikusi duzu, oso bera joan zaio la pelota hori. Bigarren horma ez du ikuture egin, frontizera ez baita iritsi, pelota hori. Laugarrena urdinentzat. Aramendiak atera. Mendizabalek, Aidez. Endikak ere Aidez. Darielek jaso. Bihormetara, Endikak zoragarri. Txapela kentzeko moduko tantoa. 5. Ez dute bururik makurtu nahi urdinek. Tanto aparta lortu du hor Endika Garziak. Mendizabal, utz egin du, sake horri erantzuterakoan, 6 eta 8 gauzak estutzen ari dira hemen. Tanto ederra egin du orain Endikak, nahi gabe izan bada ere, besoa jaso du, parkamena eskatuz, baina edozeinek sinatzeko moduko tantoa egin du. Hortxe Dariele jotako pelota, Aidez sartu da, txapa gainera atera zaio eta gainera txoste egin du. 7 eta 8. Mendizabal oso ondo, Aramendiak ezin eraman, 9 eta 7. Erreakzio bikaina izan dute urdinek, baina ez dakit hainbeste igeri eginda gero erreka ertzera iritsi baino lehen itoko esote diren. 9 eta 7. Darielek aterako du, txaloak azken sakea izan daiteke. Endikak Aidez sartzea erabaki du, kanpora joan zaio pelotaka da hori, 10 eta 7, gorriak nagusi, laugarren joko honetan beraz 3 eta 1 emaitzarekin, 3. postua eurentzat. Jule Mendizabal eta Dariel Cruz Gonzálezentzat. Eta hemendik lasterrera eurekin hitz egiteko aukera izango dugu.
inguratzen zaizkigun eta eurekin hitz egiten dugun. Ditugu Dariel eta Mendizabal Kubatarrarekin hasiko gara. Dariel, enhorabuena por el partido y por la victoria. No, muchas gracias. Fue un partido un poco complicado, pero al final salieron los puntos un poco a favor de nosotros y Mendizabal estuvo inmenso en el partido. Habéis dominado los dos primeros juegos. En el tercero, en cambio, habéis tenido un bajón bastante importante, ¿no? Claro, yo pienso que al final es parte del partido, siempre tienes un altibaja, nosotros ganamos los dos primeros sets, no tan fácil, pero hicimos un buen partido, el tercer set no salió de la mejor manera y ahora el cuarto set cayó bien para nosotros. Julen, non egon da partido honen gakoa? Gakoa, bueno, batez ere, lehenik eta behin pelota altxatzea zen helburua nagusia. Eta, bueno, gero lortzen ez bagenuen ikusita, beti botez jokarazi gure arerioei, batez ere. Txapelketa honetan bizi izan duzuen esperientzia nola definituko zenuke? Oso, bueno, beste txapelketa motetan eta guk jokatzen dugun palaz, bai afizionatu eta bai profesionalen, oso garrantzitsua izan da. Nivel askoko jokalariak ekartzen dituzterako txapelketetara eta asko hazten zaila. Así que oso gustora. Dariel, tienes postura de beisbolista y eso sorprende en muchos casos a tus rivales. No, es que en Cuba desde la base nos enseñan así, de revés a dos manos y bueno, es un recurso que hoy tuve que aplicar mucho porque no me sentía bien seguro de la derecha y bueno, salieron los tantos bien para nosotros. Hay algunos pelotazos en los que has tenido bastante suerte, ¿no? Sí, pero bueno, hay veces que la suerte yo creo que bien se busca porque tienes que buscar la pelota, pero aunque sea, lo importante a veces es que salió el resultado. Llevas poco tiempo en Euskal Herria, ¿cómo te va la experiencia y qué piensas hacer? No, la experiencia espectacular. Por suerte pude participar en este campeonato de lo mejor y bueno, esperemos poder coger y seguir adelante jugando la pala. ¿Crees que puedes ser profesional en esta modalidad? Sí, yo creo que me falta mucho todavía. El entrenamiento tiene que seguir todos los días. Tengo que entrenar demasiado, pero creo que sí sería el sueño más grande para mí como pelotari y poder llegar a jugar profesional. Muchísimas gracias y enhorabuena por el triunfo. Julen, eta zure asmoak zeintzuk dira hemendik aurrera? Hemendik aurrera, afizionatu mailan, Espainiako txapelketa hasiko da, kluben artekoa. Orduan, hortarako atope preparatu eta urte hontako mundialera ahalik eta hobekien iristea eta alba da joatea ere bai. Eta profesionaletan jokatzeko aukera izango bazen du, uko egingo zenioke, ala ez? Profesionala jokatzeko, asko pentsatu beharko nuke. Afizionatu mailan, urte gutxi daramatzalako eta ikusi beharko nukea pena merezi duen bilatzen ibiltzea eta Iruñatik Bilbora etorri beharrak ere zer pentsa ematen du, ezta? Bai, horregatik batez ere eta gero modalitate hau askoz ezberdinagoa da palamotzetik eta ikusi beharko da ondo moldatzen naizen eta gustora nabilen. Eskerrik asko eta zorionak garaipenagatik. Dariel, la próxima entrevista en euskera. Vale. Ongi etorri y eskerrik asko. Bueno, zerbait ikasi du behintzat, zerbait ikasi du. Finala jokatu behar duten lau pelotariak berotzen ari dira eta laster neurketa hori ikusiar izango duzue.
aurreneko partidu horretan izandako hainbat tanto berriro ikusten ari zarete, batzuk benetan bikainak. Gorriek irabazi dute 10-9, 10-4, hirugarrena 4-10 galdu dute, eta laugarrena 10-7 irabazi. Orain hemen zozketa bat egiten ari dira, eta guk tarte hau urrengo partiduan arituko diren pelotariak aurkezteko aprobetxatuko dugu. Hortxe daude Gabonetako pala txapelketa honetako finalean arituko diren lau mutilak, Nekol eta Brefel frantziarrak alde batetik, Julen Urkijo eta Tranua bestetik. Julen Urkijo Bizkaikoa da, Zailakoa hain zuzen ere, eta Tranua ere frantziarra, beraz. 3 frantziar eta euskaldun bat izango ditugu final honetan. Dan Nekol, San George Marenekoa, 16 urte ditu, 1,82 zentimetro, 82 kilo. Profesional mailan Impala enpresarekin hainbat urte eman ditu. Bere atzelaria, Sylvain Brefel, Portobekiokoa, 41 urte, Toulouseen bizi da, bertan egiten du lan, 1,80 zentimetro, 85 kilo. Eta urdinak, Urkijo duzue, Julen Urkijo, bere aita ere palista izan zen, 19 urte ditu, 1,83 zentimetro, 83 kilo. Eta bere atzelaria, Etienne Tranua, Frantziako Tolosakoa, Toulousekoa, 25 urte, 1,83 zentimetro, 83 kilo. Emanaldiaren hasieran esan dizuegu Gabonetako txapelketa honen nondik norakoa, nola jokatu den. Lehenengo kanporaketak izan zirela eta gero 8 pelotari 4 bikotetan banatuta aritu direla. Bikote batek partidua 3 eta huts irabazi ezkero 100 puntu bakoitzarentzat. Bikoteetan gainera aurrelariak eta atzerariak aldatuz joan dira, partiduz partidu. 3 eta 1 irabazi ezkero 80 puntu irabazleentzat, 20 puntu galtzaileentzat, eta 3 eta 2 garaitu ezkero 60-40. Horri esker, bi honenek bikotea osatuko dute final honetan, eta bigarren gelditu diren beste biek euren aurka neurtuko dituzte indarrak. Teorian, gorriek irabazi beharko lukete. Txapelketan zehar, onenak izan direlako. Punturik gehien pilatu duen aurrelaria bata, eta punturik gehien pilatu duen atzelaria bestea. Baina partidua jokatu aurretik ezar ez dago idatzita. Gainera, bitxikeria bat kontatuko dizuegu. Esate baterako Mendizabal eta Urkijoren artean berdinketa izan da txapelketa honetan. 160 puntu bildu ditu bakoitzak. Jokoetan ere berdin. 7 eta 7. Mendizabalek, Urkijok 6 eta 6. Berdinketa hausteko, euren arteko partidu hartu behar izan dute kontutan, eta 3 eta 1 irabazi zuten Urkijok eta Tranuak. Horregaitik, final honetan, bikote urdina.
Danekol. Kantxara. Eta berarekin Sylvain Brefel arituko da. Julen Urkijo, aurrelari urdina. Etienne Tranua. Atzelari lanetan. Ikusleak agurtu. Eta ea zeinek emango dion hasiera partiduari. Gorria. Izan da hor ikusi dugun kolorea, hori iruditu zaiz behintzat. Ez dakit. Ba ez. Urdinek aterako dute. Nicole Brefel, eskarmentu handiko bikotea. Julen Urkijo oso gaztea da. 19 urte baino ez ditu. Eta Etienne Tranuak 25. Pelota probatzeko eman diete urdinek gorriei. Eta norgehiagoka astera doa. Tranuak egingo du sakea. Nekolek ondo erantzun dio, eskerrarekin. Brefel, pelotaka da bikaina benetan. Errebote hori Tranuak ezin eraman. Sylvain Brefel lehenago Impalarekin 4 urte terdiz profesional mailan ibilitakoa da. Eta berak duen joko mailaz gain badu merituak gizon honek. Partidurik gehienak Bilbon jokatu behar izan zituelako eta Tolosatik, Okzitaniako Tolosatik etorri behar izaten zuen. Makina bat kilometro. Eta hala ere, 4 urte terdian ibili zen. Bana markagailuan, Tranuaren sakea. Da Nekolek aidez, Urkijok ere bai. Brefel. Berriro Brefel. Tranua. Brefelen pelotaka da bikaina. Dan Nekol. Julen Urkijo. Nekol eta Urkijok ezin eraman. 21.
Brefelen sakea, luze samarra, barruan. Dan Nekol, Urkijo. Brefel. Atzera Urkijok. Brefelek eraman, errebotea. Tranua. Berriro Brefel. Dan Nekol. Kontrakantxara joan zaio, binako berdinketa. Etien Tranuak egin beharko du sakea. Palarekin lehenago ere esperientzia izan zuen Tranuak. Hain zuzen ere 2023an, aficionatuak eta profesionalak nahasian jokatu zuten Bizkaiko irekia eta han aritu zen. Beraz ez da lehenengo esperientzia erraminta honekin. Brefel. Eta ezin eraman Julen Urkijok. 3-2. Bote aurrean egin dio pelota horre, baina hala ere ondo erreakzionatu du Brefelek. Atzera. Tranua. Eta Dan Nekolek gora. Eskerra ez da bere besorik onena. Iruna markagailuan. Aurreko partiduan ere lehenengo jokoa oso parekatua izan da. Eta final honetan ere gauzak antzera doaz. Atzera Brefelek, Tranuaren erantzuna ona, berriro Brefel. Atzera Nekolek. Bi hormetara Brefelek zoragarri. 4-3. Ezin hobeto markatu du jokaldi hori Silben Brefelek. Lanbidez podologoa da. Silben Brefel. Txapa gainera atera zaio Urkijori pelotakada hori. Tranua, Dan Nekol, berriro Tranua, Brefel, eskerkada ederra, Tranuak jaso. Brefel, gora joan zaio Brefeli. Launa. Bikote batek ere ez du lortzen abantailerik markagailuan oraingoz. Ez du lortu. Tranuak atera. Urkijo eta Brefel. Tranua. Dan Nekol. Tranua. Kanpora, bai, kanpora joan zaio. Atzelari frantziarrari. 5-4. Silben Brefelek egingo du sakea.
Julen Urkijo eskerrez hartu da. Nekolen eskuinkada bortitza. Brefel. Eraman Urkijo, kosta-osta. Atzera Nekolek. Tranuak jaso. Brefel. Urkijo, txapapera. Bi tantos aurretik gorriak. Lehen aldiz partidu honetan. Sei eta lau. Brefelen sakea. Eta Tranuaren erantzuna ezin hobea. Dan Nekol. Brefel, indartzu. Baita Tranua ere. Tranuak atzera. Brefelek eraman pelota zaila izan arren Urkijok zabalera. Eta bi hormeara botatako pelota hori. Zoragarria izan da benetan. Hormabiko bati, beste hormabiko batekin erantzun dio Dan Nekolek. Eta pelota hori modu horretan jartzea oso zaila zen. 7 eta 4. Tranua, Dan Nekol, oraingoan ere zabaldu egin du. Tranuak jaso, Nekolek moztu, Tranua, indartzu, Dan Nekolen eskuinkada indartzua. Kanpora joan daiteke, bai. Kontrakantxa eta kantxa bereizten dituen txapa horretan egindu jagia pelota horrek, beraz 8. gorrientzat. Launako berdinketaren ondoren, tanto guztiak gorrientzat izan dira. Eta 9. ere bai, Julen Urkijok ezin izan duelako aidez eraman. 9 eta 4. Brefelek atera, Urkijok jaso, Brefel, Urkijok atzera, Brefelentza zaila, baina eutsi egin dio pelota horri. Atzera Urkijok, ondo Brefel, Tranua ere bai, Dan Nekoli txapagaineko atera zaio, eraman nola edo ala. Urkijok, Dan Nekol pala galduta hor aurrean dago eta azkenean Brefelek txapapera bota du. Bosgarrena urdinentzat. Hor ikusi duzue, txapagainera atera zaio bere pelotaka da Dan Nekoli, palak ihes egin dio eta Brefel bakarrik gelditu da bi urdinen aurka. Tranua, Nekol, Urkijo, txapapera. 10 eta 5 lehenengo jokoa gorrientzat. Favoritoek oraingoz pronostikoa bete egin dutela esan behar. Bi gorriak orain arteko partiduetan punturik gehien bildu dutenak izan dira. Aurrelaririk onena eta atzeraririk onena. Eta lehenengo jokoa eurek eskuratu dute. 10 eta 5. Orduzue, Urkijok egin duenetako bat. Brefelek
eraman duen errebotea ere ikusi duzu, Eta pelotaria berriro kantxaratzen ari dira, bigarren jokoari ekiteko. Eta bigarren honetan zer gertatzen den. Tranoak atera eta motzegi. Aurreko epaileak besoa jaso du. Lehenengo tantoa gorrientzat bigarren joko honetan. Brefelek atera du. Urquijo ondo erantzun dio. Brefelen pelotaka indartzua. Urquijo. Brefel. Annekol. Atzera Tranuak. Erne ibili da Brefel. Baita Tranua ere. Brefelek atzera. Urquijo. Brefel. Urquijo. Norgehiago Kapolita. Brefelek jaso. Bi hormetara Urquijo. Dannekol iritsi eginda. Tranuak atzera. Brefelek eraman. Urquijo, pelotaka da askoko tantoa ikusten ari gara. Urquijo indartzu, Brefelen pelotaka ederra benetan. Baita Tranuanena ere, Dannekol Aidez eta kanpora joan zaio Urquijori. Hormabiko hori. Bieta utz. Hortxe, tanto honen amaiera, argita garbi, kanpora joan da Urquijoren pelotaka da. Sylvain Brefel ateratzeko prest. Sylvain Brefelek eta Dannekolek. Orain aste batzuk hemen orain txakea utz egin du, laburregi gelditu zaio Brefeli. Lehenengo tantoa beraz, bigarren joko honetan, Julen Urquijo eta Tranuarentzat. Zera esaten hasi naiz, orain aste batzuk hemen jokatu zen Nazioen Ligan, txapeldun izan zirela Palamotzean, gaur bikote gorria osatzen duten Dannekol eta Sylvain Brefel. Sake ona egin du Brefelek. Orain Dannekol, Tranoa, ondo. Atzera. Dannekolek goiti bera jo du pelota hori. Berriro bera entzat lana, Tranuak erantzun da gero. Brefel oso ondo. Tranua, bikain hau ere. Brefel. Urquijo. Brefel. Pelota benetan zitala eraman du. Berriro beraren lana.
Tranua. Danekol. Eta Tranuari txapa gainera, baina Nekol erne ibili da. Eta hurrengoan ez, hurrengoan behar bada atzelariari utzi beharreko pelota zuen hor. Berak sartzea erabaki du. Hor ikusi ahal izan duzue. Eta utz egin du. 2-3. Tranuaren sakea. Brefelek sekulako sartada eman dio pelota horri. Danekolen aukera. Ez du gehiegi gozatu. Brefelek atzera. Barruan da. Urkijo ere ondo. Brefel. Tranuak zer egiten duen. Atzera. Danekol. Tranua. Urkijo indartzu. Ase pelota eraman duen Brefelek eta gainera tantoa berak lortu du. Urkijo ez duelako hori jasotzerik izan. Begira, bote lasterrean nola eraman duen pelota hori, ustekabean harrapatu du Urkijo eta laugarrena gorrientzat. Esan beharrik ere ez dago, Julen Urkijo, Josu Urkijoren semea dela, hainbat urtetan Deportibon balista profesionala izandako Urkijoren semea, eta aitaren bidetidoa semea ere. Sake luzeegia atera du Brefelek. Beste bat egin ahal izan du, orain Nekolek zabaldu. Eta pelota hori ez da iritsi txapa gainera. 5-2. Bigarren joko honetan ere gorriak abantailatxoa hartzen hasita daude. Brefelen sakea. Urkijo gora. 6-2. Brefelek atera, Urkijo kaidez erantzun, Danekolen pelotaka da bortitza, eta Brefelek hori bote lasterrean ezin eraman, oso zitala zen. 3-6. Tranuak atera, sake luzeegia. Gehiago egiteko modurik ez du izango. Alde horretatik araua oso garbia delako. Joko bakoitzean, pasa bat egiteko aukera daukate, gehiago ez. Tranua, indartzu. Danekolek eraman. Urkijok moztu. Danekolek atzera. Tranuak txapapera. 7-3. Hor ikusi duzue. Tranuaren azken pelotaka da hori. Silben Brefelek atera. Eta Tranuak berriro ere txapapera bota du. 8-3. Itxura baten lehenengo jokoa baino ere errezago irabaziko dute bigarren hau gorriek. Dena den, ez dezagun ezer aurreratu. Tranua, oso ondo.
Eta Brefelek eskerrarekin ezin. Pelota hori baztertu egin zaio. Eramaterik ez, 4 eta 8. Hor ikusi duzue, nola sartu zaion eskerreko hormara pilota eta ez du eramaterik izan. Danekolek aidez atzera, Tranoak oso ondo, berriro ere Tranoa frantziarra, aita urrengo pelotaka horretan ere, Brefelek meritu handiko pelota eraman du hor, Zabaletik, bote lasterrean, gero eskerrarekin eraman besterik ez, Urki jokatzera, Brefelek orain indar gehiago eman dio pelota horri, Tranoa, Nekol, Tranoa, frantziarren artean dago jokoa, orain Urkijo sartu da. Olea bikaina. Brefelek, Zabalerantz, Danekolek eta Urkijok ezin eraman. 9. gorrientzat. Tanto bat nahikoa dute bigarren jokoa eskuratzeko gorriek. Hor, pelota hori ipintzera bakarri joan da Danekol, eta nahikoa izan da tantoa bere ganatzeko. Silbenek atera du. Tranoak ondo bihormetara eta Danekolek ezin eraman, 5. Baina joko irabazteko 6 behar dituzte urdinek eta bakarra gorriek. Brefel bihormetara bota nahi izan du eta erabaki hori hartzeaz bera damutu da beste inor baino gehiago. 6. tantoa urdinentzat. Oraindik ere bere buruarekin asarre atzelari frantziarra. Bueno, 2 atzelaria dira gaur frantziarrak. Oso ondo, sake horri erantzuterakoan, Brefel. Orain ere bai, Urkijoren pelotaka da ederra. Ea Tranuak zer egiten duen, oso ondo. Nekolek atzera, pelota zaila da, eta bigarren jokoa gorrientzat. 10 eta 6. 10 eta 5, 10 eta 6. Orain arte, jaun eta jabe, Nekol, Brefel, bikotea. Hortxe dituzu orain arteko dominatzaileak. Eta Bizkaia pelotaleku hau handia da, baina, bueno, gente apur bat batu da gaur, hemen pala partidu hauek ikustera. Gabonetako pala txapelketako finala, orain ikusten ari zaretena, eta lehenago, 3. da 4. postuak erabakitzeko jokatu dute Mendizabalek eta Darielek, Indika Garzia eta Aramendiaren aurka. Mendizabal eta Dariel nagusitu dira. Bueno ba, ea 3. joko honetan zer gertatzen den. Hirugarreneak ere kolore gorria izango balu, txapeldun gorriak izango lirateke.
da Nekolek hainbat urte daramatza, Palas jokatzen, eta hainbat txapelere irabazi ditu, esate baterako Kutxabank Liga 2015an, 2018an eta 2021an irabazi zuen. Bizkaia torneoa 2016an eta 2018an, Urrezko Pala 25an, 23an eta 25an, Urrezko Pala 2021an eta 24an, buruz buruko txapela lortu zuen 2023an. Eta lehenago esan dizuegu, gaur daukan atzelariarekin bikotea osatuta, 2025an, orain aste batzuk, Nazioen Liga irabazi zuela Frantziako selekzioarekin. Sakea Tranuak. Urquijo. Brefel, Urquijo berriro. Brefel. Denetatik zaharrena, baina maixu handia kirol honetan. Urquijok pelota zaila eraman du. Nekolen pelotakada indartzua. Eraman errebotea eskerrarekin Tranuak. Nekole berriro antzerako pelotakada jo du, eta orain honetan ez. Aidez jasotzen saiatu da, ez du lortu eta gero errebotea jo ondoren ezinezkoa zen. Bat eta utz, hirugarren jokoan aurretik jarri dira korriak. Urquijo kutz. Etzen itxura baten oso pelota zaila. Ez da ondo jarri Julen Urquijo. Bi eta utz. Berfelek atera, Urquijo Aidez erantzun, Nekolek ere bai, eta eskuma horretan sekulako gatza dauka Nekolek. Eskerrean ez hainbeste, eta eskerrarekin utzi egin du hurrengo pelotakada. Bat eta bi. Tranuak atera, da Nekolek, utz. Aidez ondo jotzeko moduko pelota zen, baina ez du behar bezala enpalatu eta kontrakantxara joan zaio. Errepikatuta ikusi izan duzue. Garbi eta zehatz. Oraingo honetan ondo Nekol, baita Urquijo ere, ea rebote hori eramateko modurik daukan, bai, eraman egin du, gero Urquijo bere burua saldu du, Dan Nekolek atzera, Tranua, Dan Nekol berriro, moztu, eta Urquijok ezin. Sekulako aukera izan du hor zailako mutilak, baina kale egin du, bere burua saldu. Eta hori ezin hobeto aprobetxatu du Nekolek. 3 eta 2. Da Nekolek atzera, Urquijok eskerrarekin. 2 hormetara motzean, Urquijok jaso. Brefelen pelotakada ederra, baita Tranuarena ere, berriro Brefel. Urquijo atzera. Brefelek oso ondo. Tranuak aukerakoa, baina kanpora joan zaio. Esker horma jo du, eta asko ireki da pelota hori. 4 eta 2. Hortxe. Bere asmo ezen hori. Baina gorputza ez du
behar bezala ipini eta ikusi duzue. Nora ies egin dion pelota horrek. Tranoak sakea jaso. Urkijok utz eskerraidez. 5-2. Hirugarrenean ere abantaila gorriek. Txapelketa honetan punturik gehien bildu duten aurrelaria eta atzelaria ari dira bikotea osatzen. Urkijok ondo, baita Nekolek ere. Urkijok eskerrarekin. Eta orain Brefel. Urkijo, osta eraman. Astindu galante eman dio pelota horri. Dan Nekolek, Tranoak ez du eramaterik izan. Zestan izan balitz, txula izango zen. Hortxe. Brefelek jaso, maixutasunez. Atzera Nekolek. Eta gora joan zaio Tranoari. 7-2. Partidua 3 jokotan amaituko den itxura dauka. Silven Brefelen sakea. Tranoa. Brefel. Urkijo behartuta. Da Nekolek azkenean sartzea erabaki du. Bere atzelari ere zain zegoen. Nekol berriro, kontrakantxara joan zaio. 3-7. Etien Tranoa. Paletaz eta pala motzean ibilitako batez ere palarekin. Esperientzia gutxi dauka, baina gaur txukun moldatzen ari da. Kimika ikasten ari da mutila hau. Eta orain, kanto ederra, Urkijok. Laugarrena urdinentzat. Hormabiko hori, ezin hobeto egina. Brefelek eraman. Urkijo. Dan Nekolen pelotaka da Bortitza. Baita Tranoarena ere. Brefel. Tranoa indartzu. Brefelek ezin jaso. 5-7. Badatoz, urdinak. Hortxe duzu Etien Tranoa. 25 urteko frantziarra. Brefelek oso ondo eraman du pelota hori zabaletik. Tranoak jaso. Ea Dan Nekolek zer egiten duen, moztu. Tranoa oso ondo, zabalerantz pelota. Brefelen pelotaka da ederra eta Tranoak ezin eraman. Hurbildu dira, baina urdinek ezin gorriak harrapatu. 8-5.
Palarekin arazoren bat daukan unbait, Tranuak, palari begira ari zaio. Brefelek aterako du. Urkijo, pelotaka da indartzua. Ea errebote hori eramateko gai den Brefel, bai. Tranua, Dan Nekol ustekabean harrapatu du, baina ondo erreakzionatu du. Eta errebote ingurutik, jaso. Tranuak, berriro ere beraren zalana. Brefelek nahi duen egiteko pelota dauka hor, eta atzeratzea erabaki du. Tranuanen erantzuna ona izan da. Brefelek indartzu atzera, Tranua. Eta Brefel orain honetan eramatera ez da joan. Astindu egin du pelota hori, eta txapapera joan zaio. 6-8. Ez dute amore eman nahi urdinek. Badakite joko hau galdu ezkero. Finala eta txapelak gorrientzat izango direla. Tranuaren sakea eta Brefelen erantzuna, Urkijo, suerte piti batekin. Dan Nekolek jaso, berriro ere Dan Nekol, Urkijo, eta Ormabiko motz hori ondo atera zaio, 7-8. Besoa jaso du, tanto hori ospatzeko. Hobeto egiterik ez dago. Eta nik esango nuke sorte pizka bat ere izan duela. 7-8. Tranuaren sakea, momenturik txarrenean egin du utz. Laburregia, 9. Gorrientzat. 7-8 jarri dira. Baina 9. tantoa gorri egindako paria izan da. Tranua, Nekol, Tranua berriro, Brefelek bihormetara, Urkijo iritsi da, orain Nekolek atzera, Tranuak oso ondo, Nekolek eskerrez sartzea erabaki du, Urkijo, indartzu, Brefel, eutsi egin dio, Tranua, hau ez da asko sobea, Ormara sartu zaio, 8. urdinentzat, 8-9. Urdinek ez dute oraindik azkenengo hitza esan. Joko bat irabazi nahi dute behintzat. Baina dena ondo egin behar dute. 8-9, 10 da. Eta akatsik ezin dute egin. Tranuak atera. Nekolen pelotaka da gora. 9. Lehen oparia Tranuak egin die gorriei, orain Nekolek urdinei. Ea zeinentzaten 3. joko edo set hau. Sakea Tranuak, Dan Nekolek moztu, Tranua eraman. Brefelen pelotaka da indartzua, orain errebotea atzeko gaiden Tranua, bai oso ondo. Brefelek atzera, Urkijo, Brefelentzat lana, Urkijo ere aide sartu da, Dan Nekol, kanpora! 3. Julen Urkijo eta Tranuarentzat.
9:10. Gutxienez, 4 joko edo 4 set izango dira partidu honetan ere, 3. da 4. postuak erabakitzeko jokatu den neurketan bezala. Ikusiko dugu, 4 jokotan amaitzen den edo 5 behar diren txapeldunak zeintzuk ditugun jakiteko. Hamar eta 5, 10 eta 6, 9:10. Gabonetako txapelketa honetako finalean. Eskarmentu handiko pelotariak, gazteen aurka, 51 urte eta 36 dituzte gorriek, eta urdinek 19 eta 25. Brefelek aukeratu du bere gustoko pelota. Eta 4. jokoari berehala ekingo diote. Hortxe, sakea. Indartzu Tranua, baita da Nekol ere. Eta orain, suertea bere alde izan du. Boleaz sartu da, eta txapagainera atera zaio. Urkijok ez du esertarako astirik izan. Bat eta huts aurretik. Dan Nekolek indartzu, errebotea eraman, Tranuak ez da iritsi. 2 eta huts. Refelen sakea. Urkijok jaso. Nekolen pelotaka da indartzua. Aita Urkijorena ere. Refel. Tranua. Brefelek ezin eraman. Bat eta 2. Sake ona Tranuak. Nekol. Tranua. Eta Nekol. Errebote eraman beharko du Tranuak eta baita eraman ere. Refel. Tranua. Jaso. Ondo. Da Nekolek atzera. Urkijok gora. 3 eta 1. Brefelek atera. Urkijok eskerrarekin sartzea erabaki du. Tranua. Brefel oso ondo. Dan Nekol. Urkijo, pelota zaila. Dan Nekolek indartzu astindu du pelota hori. Tranua, bikain. Dan Nekol ere bai. Tranua. Nekol. Atzera Urkijok. Nekolek indartzu. Nekol berriro, Urkijo oso ondo.
Brefelek eraman egin du, eraman, ez sinestekoa. Hau ere bai. Eta hurrengo ere bai. Eta Urquijo azkenean txapapera. Maixutasunez ari da jokatzen Sylvain Brefel. 4-1. Dan Nekol. Urquijo. Nekoleke eskerrez. Tranua. Eta Nekol bi hormetara oso ondo 5-1. Sylvain Brefel palamotzean maisu handia dugu. Makina bat aldiz irabazi du Frantziako txapelketa. Paleta Larruz ere bai. Eta Palas ere ikusten duzue zein ondo moldatzen den. Zotakada hori kanpora zuzenean Urquijok. Hirugarren jokoan erreakzio bikaina izan dute urdinek, baina badirudi laugarren honetan berriro beherakada izaten ari direla eta gorriek partido irabazteko beta izango dutela. 6-1, Urquijo katzera, Brefelek jaso, Nekol, Brefel, eta utz Dan Nekolek. Bigarrena urdinentzat. 2-6. Tranua. Brefel. Urquijo. Eta Dan Nekolek utz bote lasterrean sartzea erabaki du, baina ez du eraman. 3-6. Pelota hori buskatu eginda itxura baten. Epaileari eman dio. Eta orain beste bat aukeratu beharko du. Bueno, lehen erabilitako bat. Etien Tranua, sake ateratzeko gertu. Nekol, Urquijo, Nekol, atzera, eta Tranuak ez du bala behar bezala sartu, 7. gorrientzat. Brefelek atera, Urquijok erantzun. Berriro Brefel. Urquijok ezin izan du pelota hori ikutur egin. Eta bere atzelariak eraman ere ez. 8-3. Txapelak oso gertu dituzte Nekolek eta Brefelek.
Eta aurreko tantoan gertatu den, ia gauza bera oraingo honetan ere. Urkijo saiatu da ezkerrez. Hor, ez du pelotarik jo, eta gero bere atzelariari ezinezkoa gertatu zaio, gorputzera etorri zaiolako. 9-3, partidua berehala amaitu daiteke, oraintxe amaitu da. Aide sartu da Urkijo, kontrakantxara joan zaio pelotaka da, 10-3. Gorriak nagusi, gorrientzat txapela, favoritoak eurek ziren, txapelketan zehar erakutsi dutenaren arabera. Sari banaketari ekingo zaio berehala. Eta ez dakit, sari banaketa egin aurretik edo gero, baina txapeldunekin behintzat hitz egin nahi genuke. Podiuna prestatzen ari dira hor, podiuna prestatzen, eta behar bada sari banaketa lehenengo sari banaketa egingo dute, eta gero hitz egingo dugu txapeldunekin. Txapeldu. Azpi txapeldun. Julen Urkijo eta Tranua. Eurentzat Saskia. Otzara hori, otzara ederra, eta 2.000 euro bien artean banatzeko. Eta garaile, Dan Nekol, Sylvain Brefel. Txapelak 2.500 euro bientzat, bien artean banatzeko, eta Urdaiazpiko ere bai. Urdaiazpikoa ez dute erdibanaian behar, bakoitzak bat izango baitu. Pozarren txapeldunak Urdaiazpikoa eskuetan dutela, gitarra baliz bezala. Eta txapelak buruan, Gabonetako txapelketa honetan. Podionetik etxi eta gure ingurura etorri bezain laster. Hitz egingo dugu txapeldunekin, gogoratu Gabonetako txapelketa honetan, 3. tokia Mendizabal eta Darielentzat izan dela, handik eta Aramendiaren aurka nagusituta, eta finalean Nekol eta Brefel 3 joko eurentzat, bat urdinentzat, eta berehala irabazleen iritziak entzungo ditugu. Hementxe daude, gure ondoan Dan Nekol eta Sylvain Brefel,
Felicitación. Muchas gracias. Bueno, Dan, habéis ganado, eres los favoritos y se han cumplido los pronósticos. Sí, sí, hemos dejado el tercero a Yokos por un tanto. Yo creo que el 4 hemos repuesto con una otra manera de jugar y hemos ganado este partido como tenemos que ganar, y feliz de ganar con Silvan, mi compañero de equipo de Francia. ¿Qué es lo que os ha pasado en el tercer juego? Porque también os habéis adelantado 7-2 y después habéis perdido. Eso es la ley del deporte, ¿no? No sabemos quién va a ganar hasta el fin. Pero en primero, buenas navidades, ¿cómo se dice? No sé cómo se dice a todo el mundo. Urte Berrión. Urte Berrión. No, estoy muy contento. Sí, como lo has dicho, hemos perdido el tercer Yoko. Creo que hemos un poco dejado la cabeza en el principio del Yoko y hemos hecho algunas fallas que normalmente no tenemos que hacer, pero jugamos contra amigos y no está fácil ganar 3-0, pero con todo el respeto que tenemos contra ellos, hemos bien ganado el último Yoko y estoy muy contento y agradecido que Impala y Dan Nicole y Yusur Kiro me invitan a jugar a este tipo de torneo en este frontón increíble, delante gente increíble, todo perfecto. Dan, bueno, no sé, erais los favoritos y supongo que tal vez el campeonato tendría otro interés si no jugara el mejor delantero con el mejor zaguero, ¿no? Yo creo que este torneo, cuando gana tu partido, no puedo mentir, porque ganas y marca el máximo de tantos, y hemos jugado juntos hoy porque hemos hecho un buen campeonato los dos. Hemos metido el máximo tanto que podemos hacer y al final el uno con el uno y el segundo con el segundo. Entonces hoy jugamos juntos porque nos ganamos el partido y el campeonato. Pero tal vez tendría más interés cambiando los pelotaris, ¿no? Por el público, sí. ¿no? Sí, para el público. Yo con 41 años estoy contento de jugar con Dan y ganar. No, es la ley del deporte también. Merecemos jugar los dos porque hemos bien jugado los partidos de clasificaciones y entonces jugamos los dos. Pero sí, yo entiendo lo que estás diciendo. Por el público se merece jugar de otra manera, pero estamos ahí para respetar el deporte otra vez y está bien eso. Bueno, tú lo has dicho, 41 años y todavía sigues dando guerra y al mejor nivel. Es un esfuerzo de siempre, de todos los días. Se levantar, trabajar, entrenar físico en la cancha, hacer muchos kilómetros, pero eso lo he elegido y estoy feliz de hacerlo y espero que eso va, no sé cómo se dice, a seguir el máximo sin lesionarme, sin nada y tomar placer, eso es el secreto. Has hablado de kilómetros. Kilómetros hacías hace unos años cuando jugabas aquí cada semana y tenías que venir desde Toulouse. Entonces hacías muchos kilómetros. Sí, tengo una buena coche. Ahora los coches conducen sola. No estamos que... Con piloto automático. Eso, no, pero sí, pero tú lo he dicho. Es mi choix, c'est pas comment on dit. Mi pasión y lo he hecho con placer. Lo he hecho con placer. ¿Y ahora qué piensas hacer? ¿Qué piensas seguir en este tipo de campeonatos? Dan es mi amigo, mi hermano. Yusu también. Si necesitan que yo tengo que venir, yo vendré. Sin problema. Sin problema. Dan, ¿qué te ha parecido esta experiencia con Pelotaris Noveles? Yo creo que la clave del deporte es el futuro. Los jóvenes, hay que dar la suerte a todos y hay buenos pelotaris que saben jugar a pala y lo hemos demostrado y vamos a seguir así. Y nosotros estamos felices de abrir este deporte a otros pelotaris porque la pala no es fácil. Y hemos visto que han hecho buen campeonato, buen partidos y tenemos que seguir así porque cada uno a su momento. Y yo también tengo 36 y hay jóvenes que vienen, así que tenemos que seguir con todos los pelotaris que gustan este deporte y adelante. La pala necesita de todo y de todos. Eso es, todo es importante que todos vamos adelante por este deporte y la pala es un bonito deporte. Entonces hay que seguir así y yo creo que se va a pasar súper bien y vamos adelante.
eskerrik asko, Joaies 2026. Muchas gracias. Buena ne. Muchas gracias. Guraldetik besterik ez, Gabonetako txapelketak hauxe eman du. Agurri beroena, pelotazale guztioi, eta hurrengo batera arte. Gabon!